klikatu irubebikoitz.getxo.eus/aeb. Identifikatu zaitez zure txartel elektronikoaren bidez. Ezkerreko menuan, klikatu nire erregistro telematikoa, eskaera. Egin eskaera. Getxoko udala. Hau, proba bat denez, guk probetako enpresa klikatuko dugu. Joan eskaera ohar eredua botoira eta zabaldu horko leihoa. Euskara zerbitzuak ematen dituen laguntzak euskara berbaz hasten dira. Zabaldu zuri interesatzen zaizun eskaera. Adibiderako, euskara ikastea zabalduko dugu. Izartxoa duten leihoak derrigorrean bete behar dira. Klikatu aitortzen dut jartzen duen atalean, horrela adierazten duzu ez duzula zorrik Bizkaiko Foru Aldundiarekin. Getxoko udalak hainbat administrazioetan dituzun datuak ikusi ahal ditu, baina horretarako zure baimena behar du. Baimena emateko ez markatu aurka bazaude atalean. Laukia klikatzen baduzu, zure datuak kontsultatzearen kontra zaude. Kasu horretan, zuk zeuk erantzi behar dituzu laguntza kudeatzeko behar ditugun dokumentuak. Dokumentu erantziak atal honetan, izartxoa dutenak derrigorrean bete behar dituzu. Besteak, izartxorik ez dutenak, erantzi bakarrik aurka bazaude klikatu baduzu. Guztia prest duzunean, sakatu bidali eskaera. Zalantzarik baduzu, deitu 944660010 telefonora edo idatzi euskara.zerbitzua@getxo.eus helbidera.